Apa, Larraitz Artetxenaz eta nik emongo dutaz Aiko taldearen Galdekoko dantza eskolak. Hemen, Buru kalean gauz, eta horra maieran dagoen eraikin hori, Bazinger eraikine da. Eta eskolak izango dire, eraikin horren atzekaldean. Kalea, Bizkai kaleagaz gurutzatuten den lekuen, udaletxerako norabidean, badeko gor, zebra bide bat. Eta zebra bide hori pasau behar dugu, eta hementxe ikusten dozuez, eskailera batzuk, horrek igon behar dire. Batzuk igon behar dire, baina, barruan beroketa txiki betingo dugu, eta eskailera hone dire prekalentamiento. Eskailerak igoten amaitu, eta gora egetan gainean eskerretara jireko dugu. Justo kalearen eskerreko aldean amaierako partetxuen dau lokala. Oso antzekoak diren atebi dire, bigarrena da, leiho bien ondoan dagoena, eta atea itxite egon ezkero, hemen dekogu tinprea. Barrurez sartu aliziteko behar diren gauzen artean, oinetakoak aldatuteko, kamisetatxu bete edo aldatuteko, izerdia botaten badugu, eta batez be, dantzarako gogoa, horrek energia positibo asko moten dozuneko. Laster arte, agur!